Larunbatean Erresuma Batuak urtebete beteko du Europako Batasunetik kanpo, baina 12 hilabete hauen bilana ez da izango euroeszeptikoak espero zuten modukoa. Gaur egun Londresek hainbat fronte ditu irekita oraindik, Bruselarekin negoziatzen jarraitzen du eta aldi berean Boris Johnsonen lidergoa geroz eta ahulagoa da. Egoera horren erakusle da David Frost Brexiterako ministroaren dimisioa. Frostek duela aste terdi utzi zuen kargu hori eta Johnsoni adierazi zion ez egoela batere ados Brexitak gaur egun zuen norabiderekin. Azalperren horretan Frostek ez zuen esplizituki aipatu Ipar Irlanda, baina urteotako negoziazioek agerian utzi dute Irlandako muga izan dela gatazka nagusia eta hortaz Frosten dimisioaren atzean arrazoi hori zegoela batez ere. Brexita gauzatu zenetik Ipar Irlandak estatus berezia du Britania Handiarekin konparatuz gero. Johnsonek eta Europako Batasuneko agintariek muga gogorraren itzulera eragotzi nahi baitzuten. Gai horren inguruan akordio bat lortu zuten arren, Johnsonek aurten atzera egin du eta bi aldeak berriz ari dira negoziatzen Ipar Irlandaren inguruan. Batez ere, Ipar Irlandako unionistek eta enpresari askoak izan duten kexengatik. Eta Ipar Irlandako kale askotan, batez ere auzo unionistetan protestak izan direlako aurten. Migrazioaren kasuan ere zer esan eman du Brexitak, kanpainaren leloetako bat izan baitzen Erresuma Batuak bere mugen kontrola berreskuratuko zuela. Baina Mantxako kanalean aurten gertatutakoak ez dute hori frogatu. Izan ere, hainbat migratzaile saiatu dira Frantzia iparraldetik Erresuma Batura joaten, eta hainbat hedabideri adierazi dietenez, migratzaileek uste dute Europako Batasunetik atera izanak asko errazten diela eta erakargarriago egiten diela Erresuma Batura joatea, Erresuma Batuak orain ezin dituelako Europako Batasuneko estatukidetara itzularazi. Politikoki gainera, Johnsonen alderdi kontserbadorea ez dago unerik onenean. Johnsonek gehiengo oso bat jaso zuen 2019an Brexita gauzatzeko, eta hori egitea lortu zuen, eta harentzan noski garaipen erraldi bat izan zen. Baina orain badirudi ezakiela nola kudeatu garaipen erraldoi hori. Bitartean, alderdiekideen pazientzia agortzen ari da, bai Brexitarengatik, baita pandemiaren kudeaketarengatik ere, eta aldi berean, kontserbadoreak behera egiten ari dira inkestetan. Ekonomiaren ikuspuntutik ere, zenbait aldaketa izan dira aurten, eta horiek jarraian aipatuko ditu Iker Aranburu lankideak. Espero zuena gertatu da Brexitaren urte urrenean. Erresuma Batuaren eta Europako Batasunaren arteko merkataraitza harreman estua txikitzen ari da. Aldaketa ez da ikusgarria izan, horrelako prozesuak luzeak izan direlako, baino hasi egin dira aldaketak, eta baliteke hurrengo urtean sendotzea. Berez, Europako Batasuneko esportatzaileentzat ordun hasiko delako benetako Brexita. Izan ere, Londresek gainera zetorkena ikusita eta bere aduanak prest ez zituenez, urtebetez atzeratu zuen EB-ko produktuen gaineko kontrolestua. Hau da, aurtengo abenduaren 31 arte, burokrazaren zama handirik ez dutela izan Batasunetik ara joan diren produktuek. Muga horiek badaude dagoeneko Erresuma Batutik ebera doazen produktuentzat, eta horrek eragin du Erresuma Batuaren esportazioak gutxitzea. Ezen beste konpainia handiek egite dituztenak, horiek lasai asko bete ditzaketelako adunetako betear berriak eta horien kostuak. Baina egunka persa txikik dagoeneko iragarri dute ezin dutela esportatu, ez zaiela errentagarri. EB-ko langilei mugak iztearen beste ondorio bat eskulan falta izan da. Zerbitzariak, erizainak, ustabiltzaileak eta batez ere, garraiolariak falta dira Erresuma Batuan. Horren ondorio izan zen, udan produktuen eskasia izan zela supermerkatuetan. Ez baitzegoen, nork garraiatuko.